Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guztiz altsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Jainko guztialdun beti erekoa, zuk Atanasio zure apezpikua, zure semearen jainkotasunaren babesle tinko bilakatu zenuen. Zure ontasunean iguzu bere dotrina eta gidaritzapean gero eta gehiago zu ezagutu eta maita zaitzagula. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santu horekin jainko tarrege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apostoluen eginen liburutik. Egun haietan Eliza pakean bizi zen Judea osoan, Galilean eta Samarian. Jaunaren ganako leialtasunean bizi zen eta eraiten eta zabaltzen zihoan Espiritu Santuaren gandiko adoreari esker. Pedro ara eta ona zebilen gelditu gabe. Behin Lidan bizi ziren fededunen gana joan zen, eta han Eneas izeneko gizon elbarri bat aurkitu zuen. 8 urte haietan, ohatilan etzanda zegoena. Pedrok esan zion, Eneas, Jesu Kristok sendatu zaitu, jeiki eta jaso ezazu ohatila. Bat-batean jeiki egin zen, Lidan eta Sharon lautadan bizi ziren guztiek ikusi zuten gizona eta jaunagana bihurtu ziren. Bazen Jafan emakume ikasle bat, Tabita izenekoa, grekoz Dorkas, hau da basauntza, on egitera eta behartsuei laguntzera emana bizi zen guztiz. Egun haietako batean gaixotu egin zen eta hil, eta gorpua garbitu ondoren goiko gela batean ipini zuten. Jafatik gertu dago Lida eta ikasleek Pedro antzela jakinik bi gizon bialdu zizkioten, lehenbailen haien hirira etortzeko eskatuz. Pedro bat-batean joan zen haiekin, heldu zenean goiko gelara eraman zuten. Andrea Larbun guztiak negarrez gerturatu zitzaizkion eta Dorkas zenak egin ohi zien jantzi eta soingainekoak erakutsi zizkioten. Pedrok denak irtenarazi egin zituen geratik eta otoitz egin zuen belauniko. Gero gorpura begira esan zuen, Tabita jeiki. Harek begiak zabaldu zituen eta Pedro ikustean eseri egin zen. Pedrok eskutik hartu eta zutiarazi zuen eta fededunei eta alargunei deiturik bizirik aurkeztu zien. Jafa osoak izan zuen gertatutakoaren berri eta askok sinistu zuten jaunagan. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Piztu da Kristo, aleluia, gure gandago, aleluia, jainkoak baitu gaur Kristo piztu, aleluia, bere indarrez piztuko gaitu, aleluia, aleluia, piztu da Kristo, aleluia, gure gandago, aleluia. Jauna zuekin eta zure espirituarekin Jesu Kristoren evangelioa San Juanen liburutik, haintza zuri jauna. Aldi hartan, Jesusen ikasletako askok esan zuen,
Gogorra da hizkera hau, nork entzut dezake? Jesusek bere barruan oharturik ikasleak marmarka ari zirela esan zien. Onargaitza alderitzozue hori, eta gizonaren semea lehen zegoen tokira igotzen ikusiko bazenue, orduan zer. Espiritua da bizia ematen duena, haragia berez ez da ezertarako. Nik esan dizkizuedan hitzak espiritu eta bizi dira, baina badira zuen artean sinisten ez duten batzuk. Izan ere Jesusek hasieratik zekien nortzuk ez zuten sinisten eta nork salduko zuen. Eta esan zuen gainera, horregatik esan dizuet, ezin dela inorreren nigana etorri, aitak ez badio horretarako gaitasuna ematen. Ordutik, haren ikasletariko askok atzera egin zuen, eta aurrerantzean ez ziren harekin ibili. Orduan, esan zien Jesusek amabiei, zuek ere alde egin nahi aldezue. Erantzun zion Simon Pedrok, jauna, norengana joango gera, zure hitzak betiko bizia dute. Eta guk sinistu dugu eta badakigu zu zerala Jainkoaren santua. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Gaurko lehenengo irakurgaian agertzen zaigu halako ideia ezinbesteko bat. Eta da, Elizaren hasiera hartan, esan genezake horren errealidade txikia, horren errealidade xumea, batere indarri gabea, apostoluak ez ziren garai hartako dirudunak, ez zuten halako indar ekonomikorik, ez da indar politikorik. Ez ziren erromatarren arteko pertsona importanteak, baizik eta judutarrak ziren. Ez ziren judutarren artean ere, ez ziren hola batere importanteak, ez zuten inongo relevantzirik, esan genezake arrantzaleak ziren, bat zergalaria, beste oso jende xumea zen, ez zuten halako jakinduria berezirik, gehienek segurasko ez zuen jakingo igual idazten eta irakurtzen, ez ziren bereziki kultoak, ez bereziki jakintsuak, ez zekaten halako zeharik, baino Elizaren indarra ez zegoen hortan, Espiritu Santuaren indarrarengan baizik, eta hori izan behar da beti, esan genezake gure itxaropen nagusia, kristagona, ez dagoela gure jakinduriarengan, gure indarrengan, gure behartuteengan, Elizaren indarra, fedearen indarra, gure berrionaren zabalkundea ez dago hortan, baizik eta Espiritu Santuaren indarrarengan. Eta horrek halako konfiantza eta pakea eman behar digu. Gutxi izan, asko izan, pobreak, aberatsak, edo jakintsuak, edo ez jakinak, betire ez dugu hortan gure itxaropena jarri behar, baizik eta Jainkoaren graziarengan, Espiritu Santuaren indarrarengan. Eta horregatik, hasierako Eliza horrek, hain jende gutxi, hain jende behartsu eta xumearekin ikaragarrizko indarra hartu zuen, beren konfiantza batez ere Jainkoarengan ipintzen zutelako. Eta gaurkoan Elizak santu bat ospatzen du, Sant Atanasio. Hain zuzen ere, izan Elizaren dotorea dugu, baita ere bere doktrina oso, esan genezake, famatua, itzal handikoa izan zelako, Jesusen jainkotasunari dagokionean. Garai hartan, 4. mendean bizitu zen, eta Elizaren lehenengo kontzilio ekumenikoa gertatu zen 325. urtean, Nizean, hain zuzen Konstantino enperadore zen garaien, eta bertan elkartu ziren munduko obispo pilo bat, aita santuaren legaduak, eta batez ere sortu zuten kredoa. Gero azkeneko partea, hau da Espiritu Santuari dagokiona, batez ere garatu zen Konstantinoplako kontzilioan, baina lehenengo kontzilioan, Nizeakoan, kredoa, eta batez ere adiraziz Jesusen izaera, semearen izaera. Garai hartan bazegoalako heregia bat defendatzen eta zabaltzen zuena Arrio izenekoa. Eta berak zioen, Jesus norbait importantea zela, oso pertsona
berezia zela. Eta pixkat Platoni segituz, gizakion eta jainkoaren arteko izaki bat zela bezala, demiurgo bat edo gutxi gora bera hori zeukan bere kontzepzioan. Horregatik zioen aita eta semea ez zirela berdinak, baizik eta aita semea baino gehiago zela. Eta orduan Nizeako kontzilioak kontrakoa definitu zuen, esanez, izaera berekoak direla aita eta semea, eta griegoz homoousion hitza, izaera berekoak direla, edo sustantzia berekoak direla aita eta semea, eta ez dela gehiago aita, ez dela gehiago semea, baizik eta berdina direla, jainko bat bakarra baita, eta Jesus jainko semea dela, beraz, bere jainkotasuna eta jainko semeak aitarekin duen izaera berbera, hoxe definitu zuen Nizeak dogma bezala. Baino, garai hartako enperadorek, Konstantino besteak beste eta beste askok, nolabaiteko indar berezi eman zieten arrianoei, halako aliantza bat egin zuten, eta beraz, Nizeak definitutako doktrina segitzen zuten apezpikuak eta apezak eta kristauak pertsegituak izan duziren. Eta horien artean oso bereziki Atanasio bere izan duzan Alejandriako apezpikua, Egiptoko Alejandriakoa, hain zuzen ere, Alejandria zen garai hartan bigarren edo hirugarren sedea. Konstantinoplak indarra hartu zuen, Antiokia ere hor zegoen, Jerusalem, eta lehenengoa beti Erroma. Baina bigarren edo hirugarrena betire Alejandria zen, importanteenetako bat. Eta bertako apezpikua Atanasio. Horregatik etsai handik izan zituen, eta 5 aldiz eskapatu behar izan zen, deserriratu behar izan zen, izkutatuz aurrena, Tebaidan, Egiptoko basamortuan, San Anton abadearekin egondu zen, gero San Antonen bizitza berak idatzi zuen, gero baita ere Europan egon behar izan zuen, Italia inguruan, eta beti izkutatuz, baino beti fede berbera mantenduz. Berak Nizeakoa segitu zuen, eta naiz eta enperadorek, naiz eta garai hartako handizkiek, naiz eta boteretsuek kontrakoa esan, eta jakinda ere berak kontrakoa esan izan balu, beti bere tokian mantenduko zela. Baina nahiago izan zituen pertsekuzioak eta zailtasunak fedeari uko egitea baino. Eta bueltatu zelarik, kanbiatu zirelako, gauzak egoerak eta aldatzen dire, eta pertsegituta direnak, derrepente, aiatzen dira berriz ere normal egotera, eta batzutan baita ere boterea lortzera. Eta San Atanasioren jarrera izan duzan ejemplarra batez ere Elizaren batasunari dagokionez. Berak bueltatu zelarik, beste enperadore batek Nizeako fedea defendatu zuelarik, bera pertsegitu zuten guztiei danei barkazioa eskaini zien, eta berriz ere onartu zituen Elizaren batasunean. Bera jokatu zuen Jesusek erakutsi bezala, ez gorrotoz, ez mendeku gosez, baizik eta barkatzeko borondatearekin, eta gainera Elizaren batasuna ikaragarri defendatu zuen, ez zituen despatxatu, ez zituen zigortu, baizik eta berriz ere Elizaren komunioan haiek bai aitortu zuten, semea aita bezalakoa zela, eta orduan berriz ere onartu zituen. Eskatzen diogu bada, San Atanasiori guri ere eman dezaigula beti benetako fedea, Elizak erakusten digun fedea, beti bihotzean eramatea eta estimatzea. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu, gaurko egun honetan, egunero bezala, pandemia hontan sufritzen ari diren guztien alde, lanean ari diren guztien alde, deskonfinamentuan aurreneko soinuak eta aiatzen ari dira, eta dena ongi joan dadin, eta pixkeka, gero eta gauza gehiago reaktibatu daitezen, baino bizitzak eta arriskuan jarri gabe, beti prudentziaz jokatuz, eta danok responsabilidadez, arduraz joka dezagun eskatuko diogu Jangoikoari. Jesus maite, maite, maitea, izan beti gure jabea. Jesus maite, maite,
izan beti gure jabea. Senideok egin dezagun otoitz guztiok batean eliza osoaren oparia Jaingoikoari eskaintzerakoan, Jainkoa goresteko eta gizona salbatzeko. Begira, Jauna, zure aldarean jartzen ditugun doaiak eta egia beti aitortzeak eraman gaitzala salvaziora. San Atanasio zure apezpikuaren fede berbera sinisten dugunoi. Jesukristo gure Jaunaren bitartez, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Gora bihotzak Jaunagan dauzkagu. Eskerrak Jaingoiko gure Jaunari. Egokida eta zuzen, egokida bai eta zuzen non nahi eta beti zuri eskerrak ematea. Jauna, aita guztiz, santu, Jaingoiko guztidun beti ireko horri Jesukristo gure Jaunaren bitartez. Bera da zure hitza. Beronen bidez egin dituzu diren guztiak. Bera bialdu diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Birjinagandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen eta heriotza ezereztuz nagusi agertu piztuera. Horregatik, aingeru eta santu guziekin guk ere zure ospe eta aintza goresten ditugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, diren guztien Jainko Jauna. Zeru lurrak beterik dauzka zure dizdirak, Osanna zeru goienetan, bedeinkatua Jaunaren izenean datorrena. Osanna zeru goienetan. Santu zera bai Jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada, ogitar do hauek zure espiritua isuriz, Jesukristo gure Jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala ogi hartu eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok ontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa, hileta piztu zerala Jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregatik Jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan Jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gureita santuarekin, Carlos gure hartzaiarekin eta gizon guztiekin batean. Gogoan izan Jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza eritsi dezagun, Jaingoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri aita Jaingoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena. Etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere,
emaiguzu gaur egunotako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez gu tentaldira eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari eskarpekatutik garbi bizi daitezen eta estuadietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dezu erregetza, zurea kospeta indarra, orain eta beti. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, amen. Jaunaren pakea beti zuekin, eta zure espirituarekin, emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Una hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatua kentzen duena zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zure etxean sartzeko, baina esan zazuiz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Jainko guztialduna. Iguzu, San Atanasiorekin batean zure semea benetan jainkoa dela aitortzen dugun guztioi, jaunartze honen bitartez gure bizitzarako behar dugun indarra har dezagula Jesukristo gure jaunaren bitartez, amen, jauna zuekin, eta zure espirituarekin bedinka zaitzatela jainko guztialduna gaitak, eta semeak eta espiritu santuak, amen. Zoazte jaunaren pakean, eskerrak jainkoari. Guazen guztiok, Virginia magana, eskaintzera bihotzez, loretxo eder bana. Eskaintzera bihotzez, loretxo eder bana.